ikasleen ikastola eguna. Beti bezala, ilusio handiz ospaturiko eguna da hau, eta ekintza ugari prestatu ditugu denok goza ezagun. Azteko trikititari eta pandero jorrearen amandealdia izango dugu, eta 4. mailakoek dantza saio bikaina eskainiko digute. Nola ez, beti bezala, txoko ezberdinetan jolastu eta lan politak egiteko izango ditugu, eta pozgarriak ere izango dira etxeko txikientzat. Aurten ere, naldi zerkikiro zerbitzuen eskutik txirurendari ginkana egingo da. 6:30 patxineta potxin pairazuen emanaldia izango dugu, eta 7:00 Kimuberri gurasoen elkarteak antolatutako beste ginkana divertigarri batean parte hartzeko aukera izango dugu. Hori gutxi balitz, DVD-a egongo da ikusgarri ikastolako liburutegian. Ikasturtean zehar egindako irteera eta ekintza berriak. Eta arratsalde gau partean herrife zozketa, afaria giro ezinobean eta dantzaria pasatuko dugu. Zer gehiago behar dugu, arratsalde eta gau itzela pasatzeko ongaiak ditugu. Beraz, aukeratu gustokoen dituzuenak eta disfrutatu. Eta ez azu, tapialekoan eta euskera hauan. Beraz, arratsaldeari hasiera emateko gure txistulari, dantzari eta bertsolariek agurra eskainiko digute. Aurrera! Ikastola eguna, elkarrekin disfrutatu dezakeguna, naizta eguraldia daukagun iluna, de ondo pasa dezagun gure egun kutxuna, gure egun kutxuna, gure egun kutxuna. Mississippi Yukon, Magentziaren son, Iparra Erikako ibai luzeak ditugu, mendietan makilei, rosa zapalatxez koloradu. Eskuetan daude gure hitzak, eskuetan, bihotza eskuetan, gure eskutako mundu bizi.
That's it. Let's go on that.